Gaur, preso politikoen nazioarteko eguna da. Duela hamarkada bat baina gehiago, Euskal Herrian antolatutako topaketa batzutan hartutako erabakia. Herri honek, Ezker Abertzaleak, zerbait ikasi badu eta praktikatu, da egoera soziopolitiko bakoitzera egokitzen jakindu borroka hildo guztiak. Eta orain ere, hausnarketa horren emaitza hori izan behar da. Soluzioak bilatu behar ditugu. Eta beti bezala, iturrira jo behar da. Herrira, herritarren gana, herritarren ahotsa entzutera, elkarrekin hausnartu, eztabaidatu, erabaki eta gauzatzeko. Guk ikasi beharreko lezio batzuk ematen dizkigu. Urte guzti hauetan, 3 ardatzetan oinarritu da presoen kolektiboa, sistema errepresibo etengabe horri aurre egiteko. Batasuna, elkartasuna eta herriarekiko lotura. Hemen, gurean ere kalean, balio duten ardatzak dira. Betidanik egin duen bezala, preso politikoen kolektiboak ekarpena egiten jarraituko du independentzia eraldatzailearen prozesu politikoari. Eta hortarako eman behar dituzten urratsak erabakitzea eurei eta soilik eurei dagokie. Presoak etxera ekartzea bihotzean daramagu urgentzizkoa da eta Euskal Herriak beharrezkoa du orrialdeak pasatu eta etorkizun berri bat eraikitzeko.